Y epa, elono que vengo de vuelta, oraingo honetan Crusadekin gehiagorekin eta hemen utzi genuen Toulousekoek guda deklaratu ziguten. Almoharabideak ere saltu dira azkenean guda honetan, ikusten dudanez. Bueno, armada potentea dekogu hemen, prest, burrukatzeko, eta bitartean Gaztela eta Aragoi Toulouseen gantik defendatzen digute, beraz, ondo. Esan dezaket, ondo, posten nahuela. Baina, ez dakit zer egongo diren prestatzen almoharabideak nire kontra egiteko. Kortesan hau da, Inglaterrako eslegea. Vale, kortesana denez bai. Vale, 6.200 soldadu, ona, hor da bai Gaztela kaina emoten, Toulousekoei. Porque zeren eta haiek Toulouse egingo dute, porque haiek dira Toulouse, seguramente estoy en cinta. Ongi, gainera emakumea bada, txerako bai izango litzateke edo honekin, edo honekin eskontzeko. Edo Gaztela, edo Aragoiko... Ongi hasi da Toulouseko guda. Ez que Gaztela da, vale? Osea... Gaztela is powerful. Eta Aragoi hor dobil kaina emoten. Enviar. Vale. Eskontzea. Ostia! Ostia, atera hortik. Ostia! Nani! Ai, ama, 13.000 soldadu. Ai, 13.000 soldadu. Dio! Min egin digute oraintxe bertan fuerte eta flojo. Ai, ama. Vale, 2.900. Eskatuko dut kreditua. Eta eskatuko dut... Ez lauronekoak ez, baina... Hauetako bat, bai. Eta etorri ona. Pero es que vamos, pero ya. Vale. Americanía soldado, chaval, o sea, se hace pronto. O sea, Torri dana. Mutia izan da. Kauen. Mutia da, bueno, a ver, saiatuko gara... Udoleko norbait baldin badago nahiago dute egia esan da, baina, bueno, principios mutila da, hostia. Bai, errubia bat, familia sartuko dugu. Vale, ongi.
Hago en Villa Juan, pero ya. Hostia, me la humilla, chaval. Ama la humilla. Al de Ortic. ¡Castela! ¡Castela! Joder, yo flipo, chaval. Joder. Ni gaztelarekin batzutan. Ni gaztelarekin benetan batzutan flipatuta geratzen naiz. Osea... Es que... Ni benetan... Persona reliquia sagrada, hori ona da. Nik benetan flipatu egiten dudala gaztelarekin, Vale. Hemen batu denok. Eta ea, ja, tolosakoekin erazteko dekogu, eskatu aldugu bake txuria, baina... Jake hain ondo guazen... Ai, eulik kabroia daukat hemen inguruan. Saiatu gara, zer egiten hor. Osea, almorabideak beraientzako nahi dute lurralde hori. Argi iratu zait, lasai. Almoharabideekin neko gorriak pasako ditugu, espentsa. Neko gorri. Vale, 1000 de soldado, neko laurogeita hemeretzian. Vale, neko unean. La paz. Que se rindan. Eta listo. Dirutxoa lortu dugu, ondo. Katxiz. Ai, eulik kabroia benetan. Estatzen nahuela pillo. Eta almoharabideekin ez dakin nola egin oso ondo, egia esan da. Nahiko indartzu dabiltzate. Eta zaitazko interesatzen Eslovakian sartzea egia esan da. Porque... Gero gurekin lotzeko oso zer gertatzen bada, kriston movida da. Hombre. Nola? Ahí va, ez naiz enteratu. Non-ser nor, nor-ser nor. Tu hijo, vale. Hau da... etorri da gure kordera, baina... Esposo.
Vale. Ez dakit oso ondo nola egin. Durante el último año, vuestra hija Onika ha pasado mucho tiempo con los miembros de una orden monástica local. Aquí. Jo, es que... da erreiaren nahi bat, bale, orduan berdin zaigu. Osea, puta bat da, frantzarekin dekogulako kasus bile bat guda deklaratzeko, baina, bueno. Nahi badau holan izatea, ba... holan izan dezala. Baina, bueno. Nola egingo dut Almorabiren kontra, tio? Nola egingo dut Almorabiren kontra? Behar bada Granada kentzen badio lehenago. Edo Almería, ahora en plan pormenores. Zakit oso ondo nola egin. Zakit oso ondo nola egin. Templariak nire alde, nire tropak. Eta gerago laguntzen badigute. Zer lortu dezakegu. Zenbat goaz, denboraz, bi euli daude ezpat, bi. Zehatuko gara. Granada, Almería, Sevilla... Almería zehatuko gara. Ez dago, Almería ez dago, Almería zer da. Da, erreiarena, vale. Sevilla guzti hori da. Sevilla edo Granada, zein hartuko dut, zein izango, igual Sevilla, lau lurralde dira Sevilla. Zertuko gara Sevilla bere ganatzen. Terra Santa por Sevilla, enviar. Eskatuko dugu laguntza, bai, hauei, eta orain. Hauei kontratatuko ditugu, eta guzti hauek. Eta guztiak, momentu zemen batuko ditugu. Beitu, eske Sevillan 2000 soldadu ditu. Sevillan bakarrik. Bale, Aragoi lagunduko digu. Eta Gaztela ez. Eta Gaztela ez. Hostia, hori Gaztela ez laguntzea 3000 ditu hortik. 1000, 4000, izango ditu soldadu kantitate desenteak, ez pentsa. Zer gatatuko zeo Gaztelari ez laguntzeko? Mila, buah, es que aterako dit kriston armada bat hor, que voy a flipar. Pero flipar, pero vamos, a colores. Bueno, guk 10.000 batu ditugu, pentsa, que eta gero...
Aragoi bidaltzen badizkigu soldadu batzuk be... 11.000, osea, 13.000 edo jarriko gara lasaitasun osoz, ez pentsa. Hauek, hauek dekoten gauza hona da, nahiz eta diru hori ezin ordaindu egon, ez direra joaten be, mertzenario normalak bezala. Orduan hori guretzako abantaitxo bat da. Hemen atera dira, haiekin batuko gara. Jarriko gara 13.200 soldaduetan. Eta 13.000 soldadu da, ja, armada potentea da. Aragoi. Bueno, saiatuko gara bere ganatzen zeo zer, porque... Zaki zertako zaude kriston buelta hori emoten. Batu nirekin, eta lan indartsuagoak izango gara, eskez de cajón. Nomás de caja de pino. Joder, amaos mías soldado, chaval. Vale. Nahi txuli. Tio, etorri. Etortzeko. Aragón, tío. En serio. Venga ya, hombre. Yo flipo con esta gentuza. Chaval. O sea, venga ya, es que hablan claro que no puedo, tío. Joder. Venga. Diru gehiago galtzera. Paso de... Dios. Es que Aragón, tío. ¿Por qué no te unes? Cacho idiota. Nikolakoetan flipago egiten dut benetan. Ez dut ulertzen. Osea, joko honenia batzutan da, osea, tremendo, Batzutan da, tremendo. Baina beste batzutan da, ulertu ezina den gauza bat. Chantajearán. Encima este se revela, porque como acaba de ganar el otro... Joder, Vimia se aspira un soldado, chaval. Y ahora sí, ¿no? Cacho cabrón. Hostia, neta. Batzutan joko hau ateratzen dau, pero de mis cabales. Flipo, batzutan flipau egiten du joko honekin. Nik batzutan flipau egiten du joko honekin. Pero así, a colores. Batxo maitea. Colson de Anjou. Eta nik orain dirua izan arte ezin naiz gudetan sartu.
eske benetan, tia. Neu flipatzen du joko honekin batzuta. Aragoi gurekin batu izango balitz justo momentu horretan, irabazita geneukan gu da hori. Baina irabazita. Eta hori ja asko da. Asko. Kongo gara bolmie, beito, malau mi eske... Eske, vamos... Nik batzutan flipa baiten joko honena, batzutan flipantea da. Batzutan super ondo egiten ditu estrategia eta beste batzutan egiten ditu ulertezinak diren gauza batzuk. Hori kabroia gainera daukat hortik molestatzen. Ni... Afuera. Brenatuko dugu lurra. Ongi. Un fraile local asociado organiza vuestra reliquia familiar a la iglesia. Ba, guengo dugu lan ematen digu humilde eta irabazten dugu piedadea. Vale, ofrecer la paz. Ongi atxeatu dugu tipoa. Entropak kendu. Gutxenez diru pixkat eman digu hori. Bueno, ez dago txarto. Ez dago txarto. Zeo zer, ezer baino be. Ba, hemen ikutsiko dugu orko saioa ere, espero zuen gustuko izatea, gustuko izan baduzue, bak izan behar duzuen, eta besterik gabe lagundo, zaindu eta horrengoko saioan ikusiko gara. Hurrengon arte!